Urteak konfiantzazko ingurune batean. Euskal Eskola Publikoa elkarrekin hazten. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Zurituta esnatu da gaur Euskal Herria, eguerdiko barealdiaren ondoren, arratsaldean elur denboraldia gogortu egin da, eta horrela ohartarazi du Eusko Jaurlaritzak ere. Agerraldia egin du Josu Erkorekak, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak, eta azaldu du berriro gaur gauean egin duen altuera berdinetan gutxi gorabehera elur egingo duela. Euria eta txingorra berriz ere itsasoaren mailan egin dezakeela aipatu du. Bihar egoera aldatu egingo dela esan du, goizetik aurrera ez du elurrik egingo eta arratsaldean gora egingo dute temperaturek. Horrek arriskuak sor ditzakela adierazi du, elurra urtutakoan ibaien mailak gora egiteko arriskua izango baita. Arratsalderako prezipitazioak etorriko dira berriro, eta arratsalde iluntze gauean zehar elurra etorriko zaigu berriro. Eta elurra egingo du gutxi asko 400 metrotako lerro horretaraino. Bihartik aurrera egoeraren aldaketa bat izango da. Elurtea gelditu egingo da, eta baliteke gero bihar egunean zehar arratsalde partean edo elurraren ordez euria etortea. Baina bai egunean zehar egongo da temperatura aldaketa bat, hego haizeak joko duelako, eta hego haizeak giroa berotu egingo duelako. Baliteke barriro ere erreketako, ibaietako ur maila gora etortea, eta atzo izan genituen arazo batzuk errepikatzea edo arrisku hori behintzat gauzatzea. Gabon, eguraldiari buruz geroago arituko gara sakonago, lehenago baina baditugu bestelako berri batzuk aipatzeko. Amaitu baita foro sozial iraunkorraren bidea. Gatazkaren ondorioen konponbidean aurrera pausoak emateko asmo sortu zen duela 10 urte eta markada bat igarota foro sozialaren fasea bukatutzat ematea. Erabaki du iazko ekainetik zabaldua zuen barneko eztabaida prozesu bat eta horren emaitzaren berri datorren larun batean emango dute Durangon egitekoak diren ekitaldi batean. Bestalde, fiskaltza ez dator bat Pablo Llanera Auzitegi Goreneko magistratuaren tesiarekin, izan ere sedizio delitua indargabetzen eta dirua bidegabe erabiltzeko delitua murrizten duen legea indarrean sartu arren, Carles Puigdemont Kataluniako Generalitateko presidente ohiari dirua bidegabe erabiltzea ez ezik desordena publiko larriak leporatu ahal zaizkiola uste du. Gurean, Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramailea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa, eta Euskal Herritik gaia nola segitzen ari diren galdetu diogu. Ez dakigu zer gertatuko den, baina kontua da Europan ere jartzearena begi hori, eta ikusgai egotea zer gertatuko den, alde batetik Europako esparru hortan, eta gero Espainiako estatuak bere indar guztiarekin nola erantzungo dion, jarraitzen ari gara, nola ez, eta gero zer nolako birmoldaketak egiten ari diran, baina baita ere zer nolako birmoldaketak egiten ari diran, desordenak edo deitzen dioten horren harira. Ea horrek askatasun eskubideari ere zer nola ikutu dezakeen. Beraz, kezka puntu batekin ere hortik ari gara ikusten. Igerilari bat eta 2 ertzain erreskatatu dituzte Kontxako badian. Nautikoaren parean igeri egiten ari zen pertsona batek laguntza eskatu du eta 2 ertzainek uretara jauzi egin dute. Azkenean 3 erreskatatu behar izan dituzte. Udaleko iturriek zabaldutako informazioaren arabera, nautikoaren parean igeri egiten ari zen pertsona batek laguntza eskatu du eta inguruan zeuden 2 ertzainek uretara jauzi egin dute. Eta ekonomia arloan, pentsio erreformaren kontrako mobilizazio handia espero da bihar Baionan. Frantziako sindikatu nagusiek lanuztea deitu dute biharko
eta labek ere kaleak hartzeko deia luzatu du. Besteak beste, pentsio adina 74 urtera handitzea proposatu du Frantziako gobernuak. 2030 arte progresiboki handituko dute adina eta pentsio osoa eskuratzeko 43 urtez lan egin beharko da. Labek ordea 60 urterekin erretiratzeko adinera itzultzea eskatzen du 37,5 urteko kotizazioarekin. Gainera, gutxieneko soldataren baliokidea den pentsioa eskatzen du. Maite Ubiria kazetariak iritzi dio gurean gaiari. Entzun. Aurreikusten da oso mobilizazio handia, kontutan izanik sindikatu guztiok bat egin dutena greba horrekin. Azken hamarkadetan hainbat erreforma egin dire, eta nik zentu nuke bihar emango den mobilizazio eguna segurazki parekatu daiteke 2010ean gor ministroaren reformaren aurka izan zen mobilizazioarekin. Orduan ere sindikatu guztiek deitu zuten mobilizaziora eta milioi bat langile atera ziren karriketara barne ministeritzak emandako datuen arabera. Eta Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lan itunaren negoziazioaren arira 2022ko grebetan parte hartzeagatik ertzaintzak jarritako salaketak medio. Goiz honetan 5 grebalarik deklaratu dute Durangoko epaitegietan eta labek 11 jakinarazi dionez, otsailean beste behargin batek deklaratu beharko du. Inputazio guztien atzetik esan behar dugu argi eta garbi montai polizialak daudela. Ertzaintzaren aldetik. Eta hori egiten bada, babesa daukalako ertzaintzak hau egiteko, eta erabaki politiko bat dagoelako atzean. Eta erabaki politikoa da, edozein gatazka, lan gatazka, edo langileen gatazka, edo langileen borroka kriminalizatzea. Ingurumenarekin lotuta iragarritako urratsak egiten ari dira ekotopaketen bultzadas, ekologismoaren bueltan antolatu zirenak. Irail, Ondarrean eta Urri hasieran Portugaleten egindako topaketetan lan dinamika bati ekitea erabaki zuten eta atzo aurkeztu zuten Donostian. Jauzi ekosoziala du izena. Pobrezia eta xahuketa energetikoaren kontrako hainbat ekintza egingo ditu dinamikak, udara bitarte lehena, otsailaren 17an. Eztabaida zabalduko dute ondoren, dinamikak hartu beharreko forma. Euskal ekologismoan jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat ematea, ez? Hortik ere bere izena, bi zentzutan, jauzi ekosoziala, batetik ekotopaketetatik orain kaleetara jauzi egin nahi dugulako, ez? Elkartu ginen ekotopaketetan Portugaleten eztabaidatzeko zein zen ekologismoaren problematika, bai mundu mailan, bai Euskal Herrian, eta erabaki zen horri segida eman bat zitzaiola tresna baten bitartez, ez? Hori da jauzi ekosoziala, beraz erraten genuen bezala, ekotopaketetatik orain bagatoz kaleetara, bagatoz ekintzara, eta jauziren bertze zentzua leheno aipatzen genuela, ez? Ego Euskal Herrian bertze mugimenduetekin alderatuta ekologismoak, ez du izan beharko zuen segurazki erantzuna edo antolakuntza maila, eta uste dugu hortan ere jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat emateko garaia dela. Eta topaketez gabiltzala, euskaltzale independentisten topaketak antolatuko ditu Euskal Herrian euskarazek udazkenean, eta Euskararen Errepublika eraiki nahi duten horiek guztiak batzea izango da helburua. Asteburu batean egingo dituzte eta 2 egun iraungo dute. Euskaltzale eta independentistek elkarrekin pentsatzeko elkargunea izango dira. Eta turismoa pandemia osteko ekonomiaren berreskurapenaren alor oso garrantzitsua izan da Euskal Herrian. Bestelako turismo mota bat jasangarria eta irisgarria da Nafarroako zein EAeko gobernuak azken urteetan indartzen ari diren formula. Gaurtik hasita igandera bitartean Madrileko Fiturren nazioarteko turismoaren erakusleioan parte hartuko dute. Beste urte batez Nafarroak eta Araba, Bizkaiak eta Gipuzkoak. 11 telebistako lankideak bertaratu dira. Sandra Urra. Mundu mailako turismo feriari garrantzitsuena bada Fitur gaur Madrilen IFEMA esparruan estreinatu dena. Gaurtik igandera bitartean
130 herrialde egonen dira hemen haien turismoa esposatzen eta 8.500 stand baino gehiago aurki daitezke hemen. Haien artean Eusko Autonomi Erkidegokoa eta Nafarroakoa bisitatu dugu. Amaitu da foro sozial iraunkorraren bidea, gatazkaren ondorioen konponbidean aurrerapausoak emateko asmo sortu zen duela 10 urte eta hamarkada bat igarota foro sozialaren fasea bukatutzat ematea erabaki du. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion sehaska hutsari. Eta berriak daude osasun sailean, Osakidetzako zuzendaritza nagusiak eta Donostialdeko esiko ordezkaritza batek bilera egin dute gaur goizean profesional sanitarioen erreklamazioei heltzeko. Medikuek esana zuten beraien helburua zela osasun saila hitzetatik ekintzetara pasatzea eta espero zutela gaurko batzarrean erantzuna ematea, abenduan mahai gainean jarritako 5 eskariei. Bestaldetik, aipatu dugu lehenago, Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lan itunaren negoziazioaren arira 2022ko grebetan parte hartzeagatik ertzaintzak jarritako salaketak medio. Goiz honetan, 5 grebalarik deklaratu dute Durangoko epaitegietan. Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lan itunaren negoziazioaren arira 2022ko grebetan parte hartzeagatik ertzaintzak jarritako salaketengatik. Besteak beste, agintarien aurkako atentatua eta desordena publikoa egotzi diete. Azaroan batek deklaratu zuen, urtarrilean beste 7 eta otsailerako beste bat deitu dute. Hala, babesa adierazten daian, Komisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNT sindikatuek haustegien atarian protestak egin dituzte egunotan. Sindikatuek salatu dutenez, Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak grebak kriminalizatu nahi ditu. Halaber, mobilizazioetan ertzaintzaren jarreraz ohartarazi dute kolpeak, leporatzeak eta poliziaren azpijokoak jaso dituztelako. Otsailean beste langile batek deklaratu beharko du epailearen aurrean eta sindikatuek salatu dute Eusko Jaurlaritzaren segurtasun saila grebak kriminalizatu nahi dituela.
eta alde batetik gogoratu nahi dugu, nola, guztira orain arte 8 langile izan direla epaitegietatik pasatu direnak, baina beste zitazio bat heldu da otsailerako eta horrekin ja 9 izango dira. Badakigu esperientziagatik ez direla hor geldituko. Inputazio guztien atzetik esan behar dugu argi eta garbi montai polizialak daudela, ertzaintzaren aldetik. Eta hori egiten bada, babesa daukalako ertzaintzak hau egiteko, eta erabaki politiko bat dagoelako atzean. Eta erabaki politikoa da, edozein gatazka, lan gatazka edo langileen gatazka edo langileen borroka kriminalizatzea. Petronorreko langileek mobilizazioak hasi dituzte lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko. 88 orduko lanuzteak aurreikusi dituzte urtarrilerako eta gaur protesta egin dute Bilbon. Petronorreko langileek joan den asteazkenean mobilizazioak hasi zituzten lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Izan ere, 2019tik lan ituna iraungita eta soldata eta lan baldintzak izoztuta dituzte. Enpresak esan dau soldata bezala izoztuta jarraitzen duela lan elkarrizketa, eta oraingoz beraien zain gelditzen gara ea noiz nahi duten hitz egin eta zerbait eskaintzeko duten. Lanuzteak arrakastatsuak izan dira sindikatuen iritziz, naiz eta enpresak gutxieneko zerbitzuak ezarri. Grebarako eskubidea guztiz urratuta daukagu azken urteetan, jartzen diren baldintzak oso gogorrak bihurtu dira, eta azkenengo greba batzuetan ia 100% egon beharra dago. Bakizu hemen lan ikuskaritzak eta abar jartzen dizkiguten lan kontuak eta kargak oso gogorrak direla. Asteazkenean protesta egin dute Bilbon, non 300 behargin baino gehiago elkartu diren. Bertan salatu dutenez, azken 4 urteetan aparteko ordu asko egin dituzte, zehazki 100 egun bezain beste. Horri gara ona gaur salatzera egiten diren ordu estra guztiak, azken urteetan, 4 urteetan ia 200.000 ordura heltzen den enpresa batek egiten dituen ordu guztiak. Batzordeak deritzo onartezina dela lan ikuskaritzak egoera hori albidetzea. Urtez urte lan ikuskaritzak enpresaren aurka 3 edo 6 milioi euro arteko isun administratiboak ezarriarren, langileen ustez hori pagotza da. Tartean, Petronorrek 300 milioi euro baino gehiagoko irabaziak izan zituelako 2022an. Eta horrek sortzen dituena da, ikusten dela, bastala banatzen hemen. Batzuk asko irabazten dute, eta beste batzuk izoztuta jarraitzen dugu. Eta aparteko orduak murrizteko gutxienez 15 langile gehiago kontratatu beharko lituzke enpresak langileen esanetan. Gutxienez 15 gehiago beharko ziren, azkenengo lan hitzarmen honetan 10 pertsona kaleratzen dira, beraz horren beste gehiago beharko lirateke, 25 jada. Eta gizarte arloan jauzi ekosoziala sortu dute, pobrezia eta xahuketa energetikoaren kontrako hainbat ekintza egingo ditu dinamikak udara bitarte. Lehena, otsailaren 17an. Eztabaida zabalduko dute ondoren, dinamikak hartu beharreko formaz ikusi. Eta Euskal Herrian bada nobedaderik energia berriztagarriaren inguruan. Eusko Jaurlaritzak atzo jakinarazi zuen
Labraza eta Azazeta proiektu eolikoek aurrera segitzen dutela. Labrazak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez eta berehala emango diote Azazetari. Bitartean, Nafarroan 3 parke eraikitzen hasi dira. Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak Labrazako eta Azazetako proiektuen berritasunak eta epeak jarri zituen mahai gainean atzo. Eta 2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere bestea Azazetakoa ere espero dugu izatea. Beraz, gutxi gora bera, epe horiek manejan prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina badoa. Honetan, 10% kontsumitzen dugunaren 10% baldin bada sortzen duguna energia berriztagarrietatikan 2030era iritsi nahi genuen 15%rekin. Energia berriztagarrien lehenengo lurralde plan sektoriala onartu behar dute eta horren ondoren eman behar dira berriztagarrien instalazioak eraikitzeko baimenak. Hori aldarrikatu du ELA sindikatuak ohar baten bidez eta Eusko Jaurlaritzari eskatu dio plan hori onartu arte itxaroteko baimen gehiago eman baino lehen. Izan ere, azaldu dute plangintza horrek zehaztuko duela instalazio horiek non eta nola eraiki ahalko diren. Atzo Jaurlaritzak Arabako, Labrazako eta Azazetako parkeek ingurumen inpaktuaren adierazpena jaso dutela iragarri ondoren egin du eskaera sindikatuak. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2050erako 40%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurre ikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu, Aixindarrek beste parke eolikoa eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa.
Bestalde, ozono geruza berreskuratzen ari da eta berotze globala moteltzen lagun dezak. Izan ere, ozono geruzarako kaltegarriak diren substantzia kimikoen 89% mundu mailan pixkanaka desagerrarazteari esker geruza berreskuratu eta klima aldaketa moteldu egiten da. Jon Matxain ikertzailea da EHUko kimika teknikoko taldean eta ozono geruzaren berreskurapenaz aritu zaigu Eguerdiko magazinean. Entzun dezagun. Esan bezala, ozono geruza berreskuratzen ari da, aipatu dugu ez, Nazio Batuen erakundea osatzen duten herrialde guztiek bat egin zutela, bain zuzen ere produktu kaltegarri horiek edo substantzia horiek alboratzean, eta pixkanaka debekatzen hasi zirenetik, zenbaterainokoa izan da berreskurapen hori? Oso adierazgarria ez, oso nabarmena, ezin da, seguraski datu zehatz bat eman ozono zuloak berak urtean zehar bere geruzaren tamaina hostelakorra delako, ez? Baina, atera kontuak Europan eta zean nahiko berreskuratuta dago. Eta zati kaltetunetan, Artikoan eta Hegopoloan urtean zehar berreskuratze tasa oso altua izan da. Horrela, esaten digute honetan adituak direnak, ez? Ipar poloan 2045erako berreskuratuko dela martxa honetan eta Hego poloan 2076erako. Baina zenbaki zehatzik eman gabe esan dezakegu bidea oso positiboa dela. Aurreikuspenak onak dira beraz ez, eta mai honetan ere hitz egiten ari ginen herren hildotik, honek erakusten du neurriak gara izartzen baldin badira, ondorioak ere egoten direla. Zalantzari gabe, hor, mailan komentatzen ari zareten bezala, oso garbi dago, neurriak hartzen baldin badira momentu egokienetan, gerora begira noski hor emaitzak daude. Aldez aurretik zientzialariok ez daukagu barita magikorik ez, baina bai kalteak nolakoak edo nondik datozen ikusita ze alternatiba proposatu daitezken, nolabaiteko datuen araberakoak izaten dira, ez? Eta orduan gure iritzia oso ongi aipatzen ari zareten moduan adituen iritzia zerbetetan oinarritzen da, ez da iritzi propioa porkesi, baizik eta hor da atzean hausnarketa dago eta datuak daude. Orduan, zentzu horretan neurriak hartzea ezinbestekoa da gero egiten ari garen kaltea konpontzeko, ez? Edo konpontzeko bidea jartzeko behintzat. Ozono geruzaren berreskurapenaz hitz egiten ari garela, ez dakit, adituak ez garenok ulertzeko moduan, nola gertatzen da berreskurapen hori? Kontua da ozonoak sortzeko estratosferan oreka kimiko bat daukala, ez? Bi erreakzio kimikoen oreka da, alde batetik oxigeno molekula arnasten dugunak apurtu egiten da ultramorea argia absorbatuz, eta apurtzerakoan oxigeno atomikoa sortzen da, eta beste oxigeno molekula batekin elkartzerakoan ozonoa sortu egiten da. Ozonoak 3 oxigeno atomo ditu bere egituran. Hau horrela, ozono molekula honek ere bai ultramorea absorbatzeko gaitasuna dauka, eta apurtu egiten da. Oreka honen arabera, urteentan zehar sortu izan da ozono geruza. Zer gertatzen da, oreka hori apurtzen denean, orduan zuloa sortzen da. Orduan, kontua da, zientzialariok ulertu dintzuten bere garaian nola puskatzen zen oreka kimiko hori, hain zuzen ere, konposatu kimiko berezi batzuk atmosferara igortzerakoan sortzen zen, klorofluorkarbonoak deitzen diren konposatu batzuk, eta horiek oreka kimiko hori apurtu egin zuten. Zer egin da hartutako neurriekin? Konposatu hauek produkzio industrialetik kendu dira, debekatu ziren 89% duela 35 urte baino gehiago, eta horren ondorioz oreka kimiko hori berreskuratu egiten ari da poliki-poliki. Eta hori da, hain zuzen ere, nolabaiteko kimikoki ikusita zer gertatzen ari zaigun, gure ozono geruza berreskuratzeko. Oreka hori apurtzen zuten konposatuak kendu ditugu zirkulaziotik. Eta honek guztiak noski onurak ekartzen ditu gurera, pentsatzekoa delako ozono geruza berreskuratuta behintzat berotze global hori moteltzeko basantzuak egongo direla, baina noski zer gertatzen da ez beste alde batetik neurriak hartzen ez baldin badira eta erregai fosilak esaterako erabiltzen segitzen baldin badugu, berriro ere arrisku horren aurrean ikusiko dugulako.
Bai, bueno, ozono geruzak babestu egiten gaitu eguzkitik heltzen zaigun argi ultramore arriskutsutik. Argi ultramore horrek, bueno, minbizia eta sortu dezake izaki bizidunetan, eta hortik ere, nolabait ozono geruzak bizitza babesten du. Bestalde, eguzkiko energia ere handia ekartzen du, eta lurraren temperatura igotzeko beste arrazoietako bat ere hori bada. Aldaketa klimatikoa gehien bat beste sustantzia batzuengatik etortzen da, ez ozono berreskuratzeagatik edo ez, baina noski bi gauza hauek ere bai badute bere lotura, ez? Dena den, naiz eta ozonoa berreskuratu ez badugu erregai fosilen inguruan beste zer egiten, arazo bat konpontzeko bidean egongo gara, baina beste arazoa ez dugu ezertan konponduko, bakarrik mitigatuko genuke. Orduan, oraindik badago, zientzialariak badugu lana politikariak konbentzitzen, ez? Hartu beharreko beste neurri batzuk ere hartzeko. Eta garraioari dagokionez, astelenean ordainpeko arkuak berraktibatuko dira N1 eta A15 errepideetako Gipuzkoako zatian. Foru Aldundiak astearte honetan hartu du erabakia eta Markel Olanoren gobernuak argudiatu du bidesarietan jasotakoa beharrezkoa dela lurraldeko errepideak mantentzeko. Eta gaiz aldatuta berriz, Arabako hiri hondakinen kudeaketari buruzko 2021eko datuak kaleratu ditu Arabako Foru Aldundiaren hondakinen behatokiak. Datu horiek aztertu ditu Gasteizero Zabor taldeak eta ondorio argi batera iritsi da. Etxeko hiri hondakinak atez-ateko sistemaren bidez biltzea da sistemarik. Honen, Arabako 51 udalerrietatik Kripanek bakarrik lortu du 2025erako zaborra berrerabiltzeko eta birziklatzeko ezarrita dauden helburuak betetzea. Hala, atezateko sistemarekin lortu du hondakinen 155 biltzea. Gaur egun Eltziegon ere martxan da atezateko zabor bilketa eta Burgelun esartzeko asmoa dute. Arabako hondakinen behatokiaren datuen arabera, 2021 urteak berretsi du azken urteotan behatutako joera. Hondakin nahasiak gutxitu egin dira eta gaikako bilketak gora egin du, baina motel. Izan ere, azken 5 urteotan hondakinen 6% igaro da bilketa mota batetik bestera eta lurraldeko udalerrien ia erdietan gaikako bilketa 40%tik behera dago. Eta Nafarroak bere eskaintza turistikoa aurkeztuko du asteazken honetan Fiturren. Bestelako turismoa lelopean ikus dezagun. Jasangarriaren kontzeptua azaltzen saiatu garela. Eta, komentatu duten bezala, Fiturren dagoen Nafarroko estanean 11 aurkezpen egonen die, ekitaldi edo mai inguruak izanen die.
eta 34 hizlari hartuko dute parte. Nazioartera salto Ukrainiako barne ministro eta gutxienez beste 14 pertsona hil dira Kieben gaur goizean helikoptero bat haur eskola batetik gertu amilduta Ukrainiako agintariek jakinarazi dutenez. Fiskalaren arabera helikoptero istripua izan da, baina zehaztu du zer gertatu den ikertzen ari dela. Poliziak eman du gertaeraren berri. Poliziaren arabera gutxienez 3 haur ere hil dira. Horrez gain, eskualdeko gobernadoreak esan du gutxienez 29 lagun ospitalera eraman dituztela zaurituta. Horietatik 15 adingabekoak dira. Gurera bueltan, errefuxiatuak hartzeko zentro bat jarriko dute Gasteizen. Espainiako gobernuak proiektua lizitatu du eta Gasteizko Arana klinika zaharrean egongo da 2024an irekitzea aurreikusi dute. Espainiako gobernuak emandako informazioaren arabera bertan arta soziala, psikologikoa eta juridikoa eskainiko zaie iheslari eta errefuxiatuei urtebetez gehienez. Naiara Gutierrezekin zehar errefuxiatuekin kidearekin hitz egiteko aukera izan dugu, proiektuaren balorazioa ere egin du. Momentuz gaiaren inguruan daukagun informazioa nahiko eskasa da, baina printzipioz planteatu dena ez dator bat zeharretik planteatzen dugun harrera ereduarekin. Horrelako zentro handiak eta epe luzeetarako egonaldiak ez datoz bat aspaldi planteatzen ari garen horrekin. Gainera, Euskadin urteak daramatzagu harrera eredu honetan lan egiten, aktore ezberdinekin, elkarlanean, bai erakunde publikoekin, zein elkarteekin, eta proposamen hau printzipioz ez doa hildo horretatik behintzat orain arte daukagun informazioaren harira. Oraindik ez dakigu gainera zein izango den zentroaren helburua, behin-behineko lehenengo harrera bat emateko izango den edo humanitarioa, eta informazio hori eukitzea garrantzitsua da balorazio bat egiterako orduan, ez? Estatuko harrera ereduan gainera pertsonak erkidego batetik bestera mugitzen dira normalean, eta nahiko maiz, eta hemengo ereduak erkidegoan dauden pertsonen harrera planteatuko luke. Orduan daturik gabe ezin dugu baloratu Gasteizko zentro hau egun dauden harrera baliabideen osagarria izan liteken edo ez. Esan bezala, zehar errefuxiatuekin elkartean, errefuxiatuekin zuzenean lan egiten dute eta Eusko Jaurlaritzarekin batera badituzte errefuxiatuak hartatzeko tokiak. Leku seguruak dira hoiek eta Oñatin eta Tolosan aurki daitezke harrera zentroak, besteak beste. Oñatin edo Tolosan dauden harrera zentroek eskaintzen dietena da, neurri handi batetan hasiera batetan batez ere arnas pixkat hartzea, ez? Leku seguru batetan egotea eta la sentitzea, ez? Bizi izan dutena prozesatu ahal izatea eta gutxinaka beraien egoera asimilatzen joatea. Eta hor bai, asilo askatzeko prozesuarekin, hasi bai prozesu juridikoarekin, eta baita bizitza berrera ikitzeko prozesu zail horrekin ere, ez? Konplexuena dena askotan handi batetan, hizkuntzak ikasi, gizarteratu, leku berrira egin, atzean utzi izan dituzten egoera latzekin, psikologikoki baita ere aurre egitea egoera horiei, ikastea, lana topatzea edo behintzat saiatzea, eta finean autonomoak izateko baliabideak lortzea gutxinaka, hori baita beraien helburu nagusia. Gai zaldatuta Josu Etxaburu gure eskuko bozeramailea elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Puigdemonten aurkako auzibideak izan ditu hizpide eta nabarmendu du Puigdemont eskubide demokratiko bat gauzatzeagatik zigortu nahi dutela. Bere esanetan,
politika egiteko modu baten porrota gertatu da eta porrot horren eraginez iritsi da auzia epaitegietara. Bueno, printzipioz esango nuke gertutik jarraitzen ari garela. Baina beti da ona gogoratzea zergatik ematen ari den kontu guztiago. Eta da eskubide demokratiko bat gauzatzearren. Ze hainbeste zarataren artean ematen du, sarri askotan galdu egiten dala benetako muina. Eta benetako muina hori da. Eta horrekin batera baita ere, politika egiteko modu baten porrota. Porrot horrek eramaten du epaitegietara iristea kontu hau, eta hortik gero iristen da, sortu den andana guzti hori, ezta? Epai batzuk, beste batzuk kontra esanean, beste batzuk bi botere elkarri mokoka, momentu honetan ere dirua gaizki erabiltzaren inguruan fiskaltzak eta prozesa zera egiten bideratzen ari danak horren kontrako jarrera aktibo bat, ez? Naizta gobernua horren inguruko moldaketa baten atzetik aritu izan, ez dakigu zer gertatuko den, baina kontua da Europan ere jartzearena begi hori, eta ikusgai egotea zer gertatuko dan, alde batetik Europako esparru hortan, eta gero Espainiako estatuak bere indar guztiarekin nola erantzungo dion, jarraitzen ari gara, nola ez, eta gero zer nolako birmoldaketak egiten ari diran, baina baita ere zer nolako birmoldaketa egiten ari diran, desordenak edo deitzen dioten horren arira. Ea horrek askatasun eskubideari ere zer nola ikutu dezakeen. Beraz, kezkapuntu batekin ere hortik ari gara ikusten. Euskal gizartean burujabetzari buruzko pultsua nola dagoen galdetuta nabarmendu du herritarrei galdetu behar zaiela ea legea hemendik eta hemengoentzat egitea nahi duten edo ez. Bere esanetan erantzuna baiezkoa bada, horrek erakusten du Euskal gizarteak eta herritarrek burujabetza oso baten alde egiten dutela. Bat uka ezina dena, eta da herriek izan nahi dutela. Eta herriek eta herritarrok izan nahi hortan, ez dago arrezirik. Eta seguruenik tartean eta lusatuko digute, izan nahi hori bagarena. Baina bai hemen eta bai Europan eta horregatik guk itsasargian ere planteatzen dugu gure burua Europako mugimendu subiranisten parte sentitzen dugula. Eskoziak aurrena egin zuen. Bigarrenari ate bat itxi diote. Hala ere, hauek oso determinatuta ari dira jokatzen. Beraz, egingo dutela, ez daukagu inolako zalantzarik. Irlanda ere, pausu politak ematen ari da, bateratze aldera. Katalanek, ordabiltza, gu ere, ibili bagabiltza, Korsikarrak, hau da, badago hor mugimendu bat, eta gaur egun ezagutzen dugun Europa, seguruenik hemendik hamarkada bat, bi hamarkadatara, beste Europa bat izan daitekeela, edo horrekin ere amesten dugu, baina amestu bakarrik ez da egin behar, amets hoiek lortze aldera lana egin behar da. Abian jarri duten itsasargia ekimena izan du hizpide eta nabarmendu du bere helburua dela gure eskuren datozen urteetako norabidea lanildoak eta zeregin nagusiak zehaztuko dituen proposamen politikoa zehaztea. Datorrena da hilabete batzuk sendo lan egitekoak barnera begira. Egia da eskatozela hutsetik, ze 2013an jaio ginen, fikoan, eta apirilaren 22an fikoan izango gara, prozesu guzti honen emaitza ematen. Abian dan prozesua, bestalde, eta esaten dudanean eskarela hutsetik ikasten, ez da nahi du 2015an, ja herri ekimen hau egikaritzeko eta antolatzeko moduetan ere aritu izan ginen eskura prozesua abian jarri gendun, eta orain kontua izango da, hortik zer dan balekoa oraindik, hamarkada bat, eta hamarkada batean euskal gizartea eta euskal herritarrok desente aldatu gara. Beraz, beste begirada bat jarri behar da. Zer dan merezi duena oraindik mantentzea, eta horretan sakondu, eta ordea zer dan 2015an planteatzen genuena, baina ikusi duguna emaitzarik eman ez duena. Azken batean esango nukenik itsasargiarekin lortu nahi duguna dela datozen urteetako gure eskuren
norabidea eta lan ildoak eta zeregin nagusiak zehaztuko duen proposamen politikoa. Nafarroan 1979tik 2015 arte izandako tortura kasuak jasotzen dituen txostena eman dio Kriminologiaren Euskal Institutuak Nafarroako gobernuari. Txostenaren arabera, 1979tik 2015 bitartean 676 pertsonak salatu dute torturak eta bestelako tratu txarrak jasan dituztela Nafarroan, eta kasuak gutxienez 825 izan direla uste dute. Nafarroako lankideak Ainhoa Gorostiaga torturatuen sareko kidearekin egon dira solasean. Entzun dezagun. Biktima hitza berez, normalean torturatu zaigu gustatzen, pizka biktima izaerari eman zaion ezaugarriarengatik, ez? Orduan ikuste dut, biktima baino, igual, superbibienteak ero garela, ez? Torturak bizi dugunok gure bizitza osorako markatu digu, aurreko bizitza bat eta ondorengo bizitza bat dugu geroztik, eta bai, latza da tortura bera, eta tortura bera aipatzea ere, latza da, bai. Bai, nik uste dut, beharrezkoa dela, alde batetik guri erreparaziorako bidean aitortza orokor bat gertatzea ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da alde batetik tortura bera urteak eta urteak egon delako isilean, ez? Eta badirudi, orain arte, tortura beti izan direla kasu solteak, ez? Eta gure ustez, tortura sistematikoki eman den praktika bat izan da, estatuak eragindako eta ondo aztertutako praktika bat izan da, polizia berak praktikatu izan du, baina horren atzetik ere epaile baten aurrean pasatzen zarenean, epaileak ez dizugun hartzen torturatu izan zarenik, espetxera sartzen zaituztenean, espetxeko zuzendariak eta funtzionarioak ez dizute inolako frogarik bermatzen egiteko torturak pairatu dituzulak berresteko. Komisaldegian zaudenean, mediku forenseak ez dute deus egin urte hauetan zehar tortura egon dela berresteko, eta abar luze bat. Gogorra egin zen parlamentu beran tortura testigantza hori ematea, ez? Zen lehenengo aldian ikuste du Nafarroan parlamentuan honelako hitzak entzuten zirela, eta gogorra bezain esango dut ere, erreparatzailea izan zen ere, ez? Beste aldetik zen, gure atxiloketa adibidez 2002an izan zen, eta atxilotu gintuztenean gurasoek saiatu ziren parlamentura joaten, saiatu ziren hainbat eragileekin egoten, ez? Azalduz atxiloketaren ondorioz geneukan salaketak ez zirela egiak, eta ateak besterik ez zieten izten, ez? Orduan, 2017an aukera hori izatean, nire behintzat horrek balio izan zidan, nolabait ikusteko zehozer pixka bat aldatzen hasia zela, ez? Zinegotzi baten erailketa leporatzen ziguten, eta leporatze hori izan zen torturaren ondorioz jasatako deklarazioaren gatik. Orduan, hori hau da beste adibide bat, zoritzarrez beste hainbat bezala, ez? Gaur egun oraindik ere espetxean dauden presoak, askok tortura deklarazioen ondorioz daude espetxean, ez? Eta hori da eraginetako bat, ez? Bai, hori da, ez da bakarrik kolpatzen pertsona bera, baizik eta zuk esaten duzuna, ez? Ingurunea, hor dago familia, lagunak, gazte belaunaldi bat ere atzetik datorrena, ez?
eta azkenean tortura horretarako dago diseinatuta, ez? Bakoitzari mina egiteko, baina ere beldurra sortarazteko herri batean, momentu konkretu batean bizitzen ari den egoeran, ez? Alde batetik beharrezkoa da jakiteko zer gertatu da, baina beste batetik ere uste dut gaudela momentu batean aurrera begiratu behar dugula, ez? Eta nik uste dut superazio fase batean egon beharko garela, ez? Ez bakarri geratzea gertatu denaz, baizik eta gertatu dena kontutan hartuta, nola egin aurre guzti horri, ez? Eta guzti horri aurre egiteko egiten ari den lana aitortza reparazioa eta errepikatzeko bermea ezinbestekoa dira, ez? Orduan ezin gara murgildu detailetan eta komentatzen duzun horretan, ez? Baizik eta aurrera pausua eman eta hori badagoela inondik inora eskutatu, baina bai pixka bat aurrera begira hori gizarteari begira eta bizikidetza bermatuz, ez? Emandako pausuak hasi ginenean geneukan errolda bat, izenez betetako errolda bat, ez? Esan behar da ere errolda horren eske hasi garela martzan, eta horren ondorioa izan dela urtetan zehar hainbat eragile horretan lan egin dutelako, ez? Eta horiei esker gaude puntu honetan, ez? Orduan geneukan zerrenda luze bat izenez beteta, eta nik uste dut oso garrantzitsua izan dela zerrenda horren baitan gure artean saretzea, identifikatu ditugu jada ia 600 torturatu, horietatik 300 formulario jaso ditugu, 257 bazkide egin dira, oraindik badago lan pilo bat egiteko, baina hori izan da lortutako, nik uste dut garrantzitsua dela, ez? Gure artean saretze hori. Izan dira harreman nahiko gure artekoak, ez? Baina fruitu onak ematen ari dituenak, ez? Eta orokorrean ikuste dut tortura bera agendan jarri ahal izatea eta horretaz hitz egitea garaipen bat dela, ez? Oraindik naiz eta oraindik gauza asko dauden egiteko, ez? Badago orain Instituto de Kriminologia Baskok ikerketa orain abenduan aurkeztuko du, orduan horrek emango digu pixka Nafarroako argazki orokor bat, ez? Eta hori guretzako oso garrantzitsua da, aspaldi daramagulako eskatzen ikerketa ofizial, independiente eta profesional bat erkidegoan eman zenaren antzekoa, ez? Eta, lehenengo ikerketa hori abenduan aurkeztuko da, ikerketa amaitu gabe bat izango da, denbora gutxi izan dutelako egiteko, baina, lehenengo pausu bezala oso garrantzitsua dena, ez? Desirak, ez dakit, niri behintzat gustatuko litzateke aitortza hori izatea, bai gizarte maila, ez instituzional mailan, onartzea hau egin dela, eta egin delagatik, ez? Orduan hori garrantzitsua dela iruditzen zait. Eta eguraldiari dagokionez, Eusko Jaurlaritzak erabaki du osteguneko 9 kartel usatzea alerta laranja. Nafarroako gobernuak berriz beltzago ikusten du panorama eta bihar 6 arte eutsiko die neurri bereziei eskualdearen erdialdean eta isurialde Atlantikoan elur gehiago espero delako. Pirinioetan biharko 12 arte luzatuko dute. Agerraldia egin du gainera gaur Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak uholden aurkako plan berezia alerta fasean mantenduko dute ostegunera arte. Arratsalderako prezipitazioak etorriko dira berriro,
eta arratsalde iluntze gauean zehar elurra etorriko zaigu berriro. Eta elurra egingo du gutxi asko 400 metrotako lerro horretaraino. Bihartik aurrera ja egoeraren aldaketa bat izango da. Elurtea gelditu egingo da, eta beriteke gero bihar egunean zehar arratsalde partean edo lurraren ordez euria etortea. Baina bai egunean zehar egongo da temperatura aldaketa bat, hego haizeak joko duelako, eta hego haizeak giroa berotu egingo duelako. Baliteke barriro ere erreketako, ibaietako ur maila gora etortea, eta atzo izan genituen arazo batzuk errepikatzea. Elur denboraleak jarraipena izango du datozen orduetan, izan ere, elurrari dagokion alerta laranja ostegunera arte luzatuko da Araba, Bizkaia, Gipuzkoa barnealdean eta Nafarroa iparraldean eta Pirinioetan ere. Alerta laranja ostiralera arte egongo da esan bezala. Ipar Euskal Herrian berriz, elurrari dagokion abisu horia, ostegun goizera arte egongo da indarrean. Esan bezala, elurrak hartuta esnatu den lekuetako bat Gasteiz izan da, eta hainbat zentimetrotako elurkapa eratu da Arabako hiriburuan. Bertan izan da Nerea Garzia lankidea. Elurra Arabara eta Gasteizera ailegatu da eta egun ikaragarria da elurrezko panpina egiteko edo elurrarekin jolasteko, bai, baina lan egin behar dugunontzat ez da hain egun zoragarria. Eta gehien kezkatzen gaituena da nola heldu lanera. Batzuek garraio publiko hartu dute eta beste batzuk ausartu dira bizikleta hartzera. Oinez, zere nik bizikletaz joaten naiz eta orain ezin da bizikletaz joan. Normalean oinez joaten naiz, Gasteiz txikia da eta leku guztietara oinez joan zaitezke. Gure autobusa ondo iritsi da, 9:00 eta 4:00 atera da, eta ez dugu arazorik izan. Ez ere, bizikletaz joateko edo arazoak, goizetan egoten dela bidegorria pixka bat elurtuta eta, baina bestela ondo. Lanera etortzeko arazoak izan ditut kotxearekin, baina, Koinez. Edo oinez ere bai. Baina... Zetorri zarete? Elurra bera. Bakarrik bera. Me caído 2 veces. Bitan. Erorizara? Bai. Eta kulturara salto Sara Azurtzak bere album berriaren bigarren aurrerapena argitaratu berri du. Diskoari izena ematen dion abestia da eta dantzagarriena dela adierazi du abeslariak. Abestiarekin batera ere bideoklipa atera du.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Neomak taldearen Ilargi berria kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte. Ilargi berriak laguntzaren ondoa